Aizu pello, toki laseia da, Nei itxesuek ematen dit kriston laseitasuna. Behitzea olatuek, hortzimoa. Azu? Lasai zaude? Eta azu kontu, han aparkatu bide guzti hau egin dut, eta esango nuke, behin ez dituela behitu itxasua, eta azu kontu. Ez da guartu ditxasua dala. Gu badakat hainbeste kontuten, eta behi, pake ematen dit, normalien baina eskeztakat hortako degaitasuna momentu gontan, egile esan. Enfokatu xiei, dauzunean. Ordu gutxi falta gaia. Eta egile esan, elkarrezketa arbizu nahin bestek ez ginakan. Bilok arbizu arraga, lenguziek, familia herri jendakao. Beia hemen gaude, Donostin, Jorge Oteizan eskultura honen onduen, eraikuntza hutsa, 1957, eta nik pello nahi bai galdetzen diot. Esatu, zertan aega hemen, gaur, zutani, mito aroa 3 astiar da honien, ordu gutxi falta genien San Mameseko eta haiek zabaltzeko. Bueno, egile da azken garrien estimulu asko bezala, ez, bizien, eta hainbeste mito aroa, zetak, gertatzen nahi dakien guztiakin, krisi existentzial puntutxua dakatela onartu beharra dakat, ez? Hemen utxunia. Eta Santelmo bertan dakau, museua, asko usten dakit, ze azken hilatetan nahiko txotan bisitetut, hilarri betzu dode bertan, horrek ematen dit hausnarketako bidea, eta guztetuetan dakit. Bueno, goazen, Santelmoa? Bazen. Hemen, areto txiki honetan, hilarriak, estelak, dauzkagu, duela 100 urteko Euskal Herritarrak irudikatzen dituzte, estela horiek, eta dira pixkat gure lekukoak, edo gure gaurko publikoa, hemen daukagun publikoa, ez? Baina hemendik ordu gutxira, 21. mendeko 80.000 herritar inguru izanen duzu, zure handiko oso gertu, inguruan, presentzialki, San Mamesen, eta beste milaka streaming bidez, EITB-ren plataformetan, EITB honen, edo larunbat gauean EITB 2 ikusia izanen da, ikuskizuna zuzenean, eta uste dut, Kataluniako telebistak ere emateko asmoa duela. Nik ezakit pello, horrelako ikuskizun batek, euskaraz egindako horrelako ekoizpen batek izan ote duen inoiz hainbesterainoko edapena. Bueno, puntu batetik bestera jotzea da, ez, kontua, ez, eta uste dut artista askok ireki dutela bidea azken, hamarkadetan, eta uste dute azken garaien esan berriz dago, duela urte pare bat egin zuen Ferminek anoeta, berri txarraken kolpe erraldoi hori duela hamarkada bat izan zen, ia hamarkada bat, eta aurretik, ez, Michel Abegeritik Iriondora eta Laboati pasatuz noski, zenbat eta zenbatek ireki duten bidea, ez, eta bueno, hau uste dut badela beste pausutxo bat, egia da, aipatu duzunean bertigo puntxu bat ere sartu zaidala, ez daukat denbora gehiegirik horren inguruan hausnartzeko, ez, oso sartuta gaudelako obran eta hori, baina bai, egia da, ez da gauza makala, jende asko da, Euskal Herritar asko gurekin, joan zirenak ez daude, baina nola baitere egongo dira bertan. Eta tentsio handia dago egunotan, nola daramatzazu azken ordu hauek? Tentsio handia dago, argi eta garbi, astakeria da, sartu gara movida batean guk geuk ere ezagutzen ez duguna. Orduan berria zen zetak hasi ginenean, berria zen mitoaroa bat, berria zen mitoaroa bi, eta mitoaroa 3 ere eraman gaitu ezagutzen ez ditugun lekuetara, ez. Eta bai, noski, uste dut lantaldea oso puntu honean dagoela. Baina egia da, lantaldeak aurreko mobidatik ikasten du, baina karo, hurrengo batean sartzen gara, are komplikatuagoa den beste kontu batean, da berriz ere ikastera behartuta gaude, ez. Eta bueno, horrek badauka bere alde positiboa, uste dute behar dugula, ze lantalde oso kreatiboa da, gogotsua, baina beste alde batetik ere dakar, zalantzarik gabe, presio maila bat eta tentsio maila bat, bueno, gero, ez dakit, ordainduko duguna igual hurrengo hilabetetan. Ordaindu, aposto handi bat delako, eta horrelako makroekoizpen batek kostu ekonomiko handia duelako. Ez dakit pello esan daiteken mitoaroa 3-ren faktura zenbatekoa den. Noski. 5 milioi eurotik gorako aurrekontua dugu, 5 milioi eurotik gorako gastua dugu, mitoaroarekin, mitoara 3-rekin, eta bai, zetak ekarrizko handia hartu du, ez da gauza makala. Eta gainera ari gara,
hemen ez dago Lastur, hemen ez dago Sony, ez dago Warner, ez dago Universal, gu ari gara, Euskal Herritik, eta horrek ere suposatzen du erronka handia. Egia da gu ari garela, baina 80.000 lagunek egin dutela ere proiektuaren aldeko apostu handia, 80.000 lagunek erosi dute sarrera, Mito Ara 3, ez da gauza makala, eta Bizkaiko Foru Aldundiak egindako apustuari esker ere aurrera atera da proiektua, hori ere garrantzitsua da. Eta pentsatzen dut horrelako proiektu erraldoi baten aurrean kontraesan asko dagoela, eta bero egia da, kritikak ere badaudela. Fermin Muguruza, entzun genuen aurrekoan, esanez ETS taldeak jasotako diru laguntzen inguruan esanez, privilegiatu batzuek baino ez dutela hainbeste diru jasotzen erakunde publikoetatik, parekatu zuen Bad Bunnyren La Casitarekin. Ez dakit Pello, zu ere Bad Bunnyren etxetxoan zauden? Bueno, ondo dago, nik uste dut garrantzitsua dela gardentasunez hitz egitea, gai hauen inguruan. Eta are gehiago diru publikoaz ari garenean, ez? Orduan, argiki hitz egin beharra dago, eta hori sanoa da. Nik nire proiektua ezagutzen dut, oso ondo, barrutik, eta nire proiektua hitz egingo dut. Gure kasuan, Bizkaiko Foru Aldundiak ahalbidetu dugu espazioan sartu alizatea, San Mames. Fitorekin, Metallicarekin, Guns N' Rosesekin egin zuten bezalaxe, guri eskaini digutena da, alde batetik, espazioaren zesioa, San Mames, eta beste alde batetik, zelaiaren aldaketa prozesu hori eurengan hartu dute, ez? Guretzat, EHUko evento batentzat, Ruby evento batentzat, eta ez da gize, ez? Hori da, guri eskaini digutena, ez da gauza makala, baina, bueno, ez da, euro bakar bat ere sartu gure kontuan, ez? Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik, hala ere, babesa potentea da, eta ezinbestekoa horrelako proiektu batentzat, ez? Orduan, arduraz jokatu behar dugu zalantzarik gabe horrelako babesarekin. Gainera, bueno, proiektuak dituen dimentsioekin eta karakteristikekin garrantzitsua da halakoak ere jorratzea gure kasuan mintzat. Eta zeintzu dira Mito Aroaren ezaugarri horiek? Bueno, kontzertura Mito Aroa 3 bihar eta etzi zuzenean, bai telebistatik hurbiltzen den pertsona orok ikusiko du ikuskizunak baduela bestelako dimentsio bat, ez? Eta ekoizpenak baduela bestelako dimentsio bat. Horrelako show bat eta ikuskizun bat prestatzen denean, normalean, mundu mailan, egiten da esfortzu, inbertsio eta lanketa erraldoi bat, gero hori eramateko mundu mailako 60-70 estadio ezberdinetara, adibidez Metallicak prestatzen duenean horrelako show bat, hori egiten du, mundu mailan zabaltzen du, ez? Gure kasuan guk one shot bat dugu. Hau da, San Mamesen gertatuko da, aste honetan gertatuko da, behin baino ez, eta horra amaituko da, ez? Karo, horrek ere, ez? Guk euskaraz abesten dugunok ere ezin dugu maila honetako ikuskizun bat mundu mailara eraman, ze ez ditugu 80.000 lagun izango munduko puntu ezberdinetan sarrera hauek erosteko prest daudenak, ez? Beraz, bueno, hori oso karakteristika berezia da maila honetako show bat horrelako leku batean, ez? Baina, bueno, nik uste dut denaren gainetik ikaragarri momentu ederra eta historikoa biziko dugula San Mamesen, San Mames bitan bete dugu, gauza handia da hori, eta gainera sinistu nahi dut eta badakit naizela azken euskal artista izango San Mames betetzen duena. Hori bai, hau aspalditik datorren zerbait da. Nik gogoratzen dut duela 13 urte, zu bendetan zeunden garai horretan, Arbizun, horrelako efemeride bat izan genuen. Arbizu herria 1813an Napoleonen tropek erre egin zuten, su eman zioten herriari, egun urte betetzen ziren, eta zuk antolatu zenuen Sua izeneko ikuskizun bat, horrelako Mito Aroa txiki bat, 23 urterekin. Ez dakit jende askok ezagutzen duen hori, edo nola gogoratzen duzun, ez dakit, hasiera hori. Nik momentu horretan aitortuko dizut pentsatu nuela. Pelok gauza handiak egin behar ditu. Jo, ba, uste dut, ez dakit nola esan, baina uste dut oso konektatuta egon daitekela hori egun gertatzen ari zaidan guztionekin, ez, Mito Aroarekin. Eta zuk egin duzulako konexio hori, ze nik pixka bat ez ahaztua, baina ez nuen harremantzen nire ibilbidea berarekin, ze urteak pasa dira, ordutik 6 urte pasa dira. Bai. 13 urte pasa dira, ez? Eta herri guztia lanean jarri nuen. Bai, eta, bueno, zuk zeuk parte hartu zenuen. Nik ere parte hartu nuen. Eta herritar pilo batek, ez? Osea, oso gauza herrikoia izan zen, oso gauza ederra izan zen, ez? Eta oso arronago horrekin, ez? Mito Aroa 3, ez dakit zer espero behar dugun, Euskal Herri distopiko batean gertatzen den zerbait kontatzen duzu, ez? Beti izan naiz oso Orwell-zalea, eta egia da, azken garaian bizi ditugun garai eta egoera geopolitikoarekin sentitu dudala nire parte orwelliano hori berriz pixka bat
azaleratzeko, ez? Eta hortik dator mito arrairuren motivazioa, eta bueno, sortu dugun unibertso hau, inauteriak eta mitologiaren arteko crossover moduko hau, etorkizunera eramatea ere, nik uste dut interesgarria ikusten nola, eta gai pilo bat landuko ditugu, mito aroarekin, batzuk kolpetik ulertuko dira, beste batzuk igual denbora beharko dute, baina bai oso pozik eta oso gustora ari naiz mundu hori jorratzen.